Apa da noi, The Prodigizketan, eta bai, League of Legends dakarkizuet. Ikusi guzun Yellow Star lotzatan lagako, ez broma, txartxarra naiz. Dakian, hola, ondon moldatzen naizen posizioa supporta, Morganak inibiltzen naiz. Eta, bueno, hor, ze parte hartetzen duen. Ja, bildur pixkat emateit, porque gure rengarrek esan du lehenengo aldia dula partia junglan, así que, ja, pixketako jonautan, esan du nati. Eta, bueno, orain dik, 30. nivela ere naiz, emezortzi, emeretzi, naiz. Boa, kasuan bezazpiztekit, horren gola nabil. Da, ikusiko deu zer hartatzean. Ez dut. Ez que askotan du partia honak ez ditut iten, baina bestatzutan partia hona iten nahi naiz, eta ADC askoto batzen ditut ez diena gatroitzen, hau da, Morganan kuakin harrapatzen ditut, eta ez dia joaten golpea tematea o piskatu zazuna gestea, ez? Flipatu iten dut. Askotan, o mid batek, o jungla batek akatze ditu gehienetan. ADC askoto baitut, ez diena gatroitzen. Eta Tristana hori renderrekin, bueno, espero saltoa ondo ibiltzen jakitea, porque saltoa begiatzen salduta, sufrituko dugu. A ber, behan izango dira Jinx eta Alistar. Lee Sin jungla, Veigar erdian eta Rengar goian. Zerraro, Rengar, ia beti ikusi izan dut jungla. Top. Zed hori, aber badakin ibiltzen zed, porque zed bat feideatzen denean, ikusitu partia batzu zed bat feideuta eta karrito bat iteizu. Hasiko geha, ganancia oro, hau, botiak, eta guar. No pierdas el tiempo. Gurean zentzan, hostia, gure xakok 800 bat partida jokatu ditu. Jendean kontra level 30 azpitik izan da. Vale, Rengar gorrian azten da. Pizkat, hau vigilatukoet. Bildurra hauke, porque eguneko lehenengo partida. 30 segundos para los súbditos. Eguneko lehenengo partida, eta Lizina opixe flipatzen ari da. Saltoin. Vale. Comparte mi tormento. Se han generado súbditos. Zaitu engoet pixkat. Ez da hien etorri lehizin. Urdina lapurtzea. Guarekin hasiko da. Vale, guazen bera. Pixkat arriskutza horti pasatzea hola. Me vengaré. Tristana. Jakin gote honek nire objektuaren berri diruana. Objektu honek egiten duna. Vale. Hemen karga dauzkatez, eta nik bat akatzen maet,
dirua ematigu nire gertuan dagoen eroari. Ba, kasu honetan nik hartzen dut dirua, eta Tristanek ere hartu ditzen. Bai, Jinx, segi. Mana gastatzen. Eskudo hartuko ez bazpare. Zertako biltzeu urarro. Jende batek ez dakik urarri biltzen. Zea, gozoi zaukan, zea? Bizitza oso hori zaukan eta kurarri biltzeu. Ez dakik. Eta etzion peligro izan harrapatzeko, zea? Vale, bilion zea. Vale, toki txiki bat eman eta atzea. Joder. Earkia zigia. Lehenengo aldia zule biltzen da bai, nabari da. Ja. Zenbat aldiz harrapatu dute dut jendea, horrela atzetik segituta, kuarekin, hemen torre azpian eta akatu. Ze Jinx hori harrapatu izan banon, hildazo. Vale, Tristana badator. Ai. Bueno. Gure torre aldea boi altze. Vale, ondo. Ay, kakasarra. En Unai. No pierdas el tiempo. En Unai. Bueno, gutxunez da. Comparte mi tormento. Bak. Atzera eta farma guztia galdu izatela. Nola guaz, amabi gure Tristana eta Jinx emezazpi, bueno. Hau, boti bat. Dareun eta war bat hartukoet. Beste poti bat. Eta warra jarrikoeten, amen. Erreka. Behain jungla zen lizin. Zera biltzen. Ai ama, salto. Salto itea azira nahikoa zun ies egiteko. Joder. Ikusiko zuten naizela kabratzen ezen asko. Baina gero idatzita ez, enaiz azten jarruten zea. Bueno. Rengar dator. White. Vale, ikusi. Ondo, Tristana joa. Ultia.
mi tormento. Vale. Siente mi dolor. Hor, onik akatzen nuen, o... Bonik. Saiatu naiz gelditzen, Ez nahi saiatu akatzen. Ah, bueno. Onik zerbait egiten nuen, o beste lehin horretzen azte. Ego sartzen, horreaz. Tristana Farmes, eta iru, eta Jinx, eta bost, bueno. No pierdas el tiempo. Kontu zibili, ontsen hauk. Hau jarriko, irua. Me vengaré. Guardeatu dragoia. Tristana zibili salto hola eta hola. Sin piedad. Gure taldetik bi kill, iru goaz, iru kill eta iruetatik bi nik egin ditu. Support. Eskudazio jarri, porque... Siente mi dolor. Zeres. Uix! Kua ez naukelako. Porque Lizin hori harrapatzen banu horra azpian, ja hildazio. Eta izati irutu zait, Lizin amendik etorri bala. Siente mi dolor. Zera Tristana, hostia. Vengaré. Uf. Es... Comparte mi tormento. Itzule naiz mila gurre dauzkat eta... Eta zerbait erostea, eta gaina osasunez eta manaz no oso ondo, así que... Ara amaitzen dugun... Vale... Txireun... Guar bat... Poti bat... Eta... Vale, guazen. No pierdas el tiempo. Pinkak ez ditut asko biltzen eta hasi behar nahiz biltzen. Urrungo objetua bota erosiko ditut. Hala da. Abiadura pixkari jautzeko. Ai. Bueno, flashat gastatu du. Sin piedad. Vale. No pierdas Kontu el tiempo. zibili Tristana. Hemen jartzen dut, dragoian parean ez jartzen, hemendik ikuste ulako bai zona hau pixkat eta baita handik. Sufrir. Hostia. Neu minioi behira eta... Me vengaré. Vale. Gutxenez bazera bialdu dugu. Sin piedad.
da. No pierdas el tiempo. Ha muerto un enemigo. Ejecución. Jo, gure rengarra. Nari da bai, lehenengo aldia. Vengaré. Hombre, mundu guztia daukagu, Mongolan edo kale batean lehenengo aldia. Bueno, lehenengo botekin ikistea. Comparte. Horrek kasurik behiz egitea. Handia utzi nahi. Bueno, atzea botatzea. Ondo jakingo luke, alterbez egingo luke. El tiempo. Hor bain nahi joditze itela. Sufrir. Ha muerto un aliado. Venga, xako akatu. Vale. Ha muerto As. un enemigo. Siempre mi dolor. Vengaré. Joder. Comparte mi tormento. Ai, hor beske egin dugu. No pierdas el tiempo. Biztak dauzka. Biztak bat. Vale. Comparte mi tormento. Guarran objetua erosi horra daukat. Eta... Zutik ondoa dago Tristina. Ze hostia. Madre mia, eske. Torre aspira saltatzea. Ez diot ezer idatziko, baina joder. Bati du. Eske torre aspira saltatzea. Zea baten kontra gainea. Alistar baten aurka. Ha muerto un enemigo. Han ondo. Bitxoin. Bai, hauxe. Botak ez dituk egingo. Ondo. Bat ibaiko guarrana etken. Rengar etortzen denea ez dezaten ikusi. Zen dago, AFK? Behaien topa. Venga. Vuestra torreta ha sido destruida. Kontuz. Kontuz. No pierdas el tiempo. Behaien rengarra. Racha de asesinatos. Bien. Sufrir. Comparte mi tormento. Sin piedad. Vale. Me vengaré. Una lista retorreko.
Vale, ultia gastado. Siente mi dolor. Ah, puta. Potentzat ez daukat, hirik. Biron da otagoz, pixkate gongo naiz. Egin rengarra azpian da bil? Zertan da bil. Comparte mi tormento. Pinkorik enduen behar da. Siente mi dolor. Ha muerto una. Me vengaré. No pierdas el tiempo. Una diana. Zati sartzen da hor buru baitea. Guren aurka. Ea Tristana fusilatu zaun hau. Eta torrea bota. Tartara erdira jute. Eta bota. Bueno, alistarrak atzen du. Ez du akatu. Bien, prenderrakin. Destrucción. Bien, Shaco. Racha del enemigo. Comparte mi tormento. Eske pusheatu hau eta... Se acabó. Sufrir. Oh, gure errengara puta, pero... Sufrir. Me vengaré. Torri. Kontu ze, rengara menda. Ego, behain rengara. Jinx. Bien, hostia. Guazen, amendi. Se acabó. Shaco, sandia taldeitiko. Flash eta Q hori. Bueno, botak de velocidad gustatzen zaizkit. Eta ja. Ez dut. Bueno, bai. Sortzion dauzkara. Se acabó. Abuela. Ha muerto una diana. Eta pink bat. Me vengaré. Zein ez hau eroste. Daugat zer, ez? X, mea. Sufrir. A ber, behin nola ikuste. Lau iru bi, lau. Eigar eta Jinxe. Eta gurean Shaco dago. Ardira noa. Arazo Rengar da gurean. 0 bost doa, eta Rengar horiz bada pixket espabilatzen. Vale, torri. Boa. Ez naukan ez flash eta ez zerre. Ez nu nahi ez gastatu zerre.
Alistar ondo inditor, atzea botatzea, ez dut ikusi, geski egin dut. Amendik etorren ezen nahi itzen nahi behira oso geski egin dut. Ez behiratzen joatea minima eta Irureun arte, ez da errez. Sin piedad. Oitxoen. Dakit, ze Azuzonia o... Chaco. No pierdas el tiempo. Ha muerto un aliado. Ha muerto un enemigo. Me vengaré. Racha de asesinatos. Ah, spamendikos. Sin piedad. Rengar ez dago, ez? Dragoia hilaizkeuta. Siente mi dolor. Rengar! Joder! Daukate, guardeatuta. Sufrirán. Barbat. De mi tormento. Siente mi dolor. Zera gutxi hemen gaudela. Me vengaré. Sin piedad. Puta madre. War hori ze ondo etorri zait. La Tristana. Bien, bien, bien. Shaco ahí da fideatzen. De mi tormento. Jaenekin nun hostia. Kakasarra. Están aguazen amendik. Echando hostias. Porque nahi behigarrek zateite mait. Ai. Zonea zein guat bai. De mi tormento. Vuestra torreta ha sido destruida. Bien, Shaco, split Asha. Kontuz. Kontuz. No pierdas Horti, el tiempo. zerroko zaizko. A ver, salto, a ver, salto ahí, puta madre. Etorri ahi honea. Muachi! Haze. Hostia, gozarra kendu dion. Dragoia, dragoia, dragoia! Etorri. Vale, ya hay desde la posición. Ai, nun ote zen esmaita.
Ez dauka bizi askoi, baina lizin hori dago. Hori da, eta oso ondo. Espera, va cerca. Qué dolí. No pierdas el tiempo. Tu equipo ha destruido una torreta. Shaco. Bizia salbatu ya. Vale, a tomar por culo. Berriz aterrituko egin agarra jotzen. Zei da zer. No es Smurf? Ah. Aio. Bai, Shaco hau ez da gure nibelekoa. Smurf bat, kontu Smurfa izango zen. Zaine hongo naiz. Pinka gure hemen dago. Bai, egia da. No pierdas el tiempo. Vale. Pero arte. Sí. Bat. Va, puta madre. A tomar por culo, me da igual. Esatean. Racha de asesinato. Totally war, esatean. Ez da izen bat akaitu war? Hiru akaditu eta... Hiru lau, ez dakit. Eta... Ni bakarrik naiz, así que... Suporra hiltzea... Nea, bibi noa. Justice war. Bien, bien, eta behetika ari dira baita sartzen. Honekin pixat gaina. Vale. GG. Irabazi dugu errenditu india. Eta victoria. Zeurun zirazi goen partida, ez? Behen un throw bat egiten ja.